Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Euskaraldiari buruz hitz egiteko Iñaki Sagardoi etorriko da gure platora. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1880ko azaroaren 22an, Charles de Gaulle frantziar militar, politikari eta idazlea jaio zen. Gainera, gaurko egunez baina 1975ean, Juan Carlos Borboikoa Espainiako errege izendatu zuten, Juan Carlos lehenengoa izenpean. Bestalde, azaroaren 22an ere, 1984ean, Scarlett Johansson aktore estatubatuarra jaio zen, eta 2 urte beranduago, 86garren urtean, Oscar Pistorius hegoafrikar atleta jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur azaroaren 22 astelena hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak koronavirus pasaportea aplikatzea eskatuko du. Ene Nafarroak positibotzat du 2022ko Nafarroko hurrengo aurrekontu orokorretan lehen sektorea bideratutako 10% igoera. Nafarroko Lab sindikatuak eskinitako prentsaurrekoan adierazi du Nafarroko 2022ko aurrekontuek ez dituztela Nafar langileok behar dituzten egiturazko aldaketak jasotzen. Milaka persona batu dira Bilbon EH Bilduk antolatutako manifestazioan, nazio feminista, sozialista burujabea, ekologista eta parekidea aldarrikatuz. Carlos Hirugarrena noblearen gurutzeta ematearekin batera, Nafarroak foru komunitatearen oparotasunaren alde 5 personak egindako lana aitortzen du. Ela, baterien berrerabilera uxueko ondarea eta landaren analisia aldaketa globalaren aurrean ikertzaile gazten aztergaiak. Trakasak mugikorretarako aplikazio bat garatzen du Europako Batzordearentzat eta Europako Ingurumen Agentziarentzat erabiltzaileari airearen kalitateari berri emateko. Nafarroak organikora apuntatzen da, herritarrak materia organikoa bereiztera eta birziklatzera animatzeko kanpaina berria, etxean sortzen diren hondakinen 50% inguru suposatzen duena. Herrilan departamentuak Taluntxe industrialdearen ondoan dagoen PA30 zubia konpontzeko lanak amaitu dira 1.300.000 euroko inbertsioarekin. Nafarroko gobernuak 3 dimensio metalikoa inprimatzeko LMD teknologiako makina berria estrenatu du Dinabiden Irurtzunen. Iruñako udalak 2 hamarkada daramatze egun hauetan hainbat udal zerbitzu espazio publikotik kentzen ari diren udazkeneko hostoak konpostatzen. Gaiarre antzokian eginen da abenduaren batean edukiera osoarekin Kutsidazu bidea Isabel euskarazko musikala 2021ko ikuskizun musikal edo liriko onenaren atalean Max saria jaso duena. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Asteazkenean, arratsaldeko 7etan Maitasunaren itxiera obra ikusteko aukera izanen da Nafarroako antzerki eskolan. Egun eta ordu berean gainera, asteazkenean 7etan, Rafa Ruedak kontzertua eskainiko du Katakraken. Eta ordu erdi beranduago, 7:30 liburuei buruzko solasaldiari ekingo diote Karrikirin. Irati Jimenez idazlea eta Mikel Soto aurkezleak hartuko dute parte. Ostiralean, bestalde, 7etan Katakraken, Eduardo Galeanok Latinoamerikaren zain urratuak liburua aurkeztuko du. Horretaz gain, ostiralean ere, baina arratsaldeko 8etan, Roland Garces eta Bandatzek haien azkeneko diska aurkeztuko dute antzerki eskolan, eta sarrerek 5 euroko prezioa dute. Eta bukatzeko, igandean, arratsaldeko 5etan, Nafarroako bertsolari txapelketako finala burutuko da Anaitasunan. Sarrerak bertsosarrerak.eus atarian eskura daitezke. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, indarkeria matxistaren ondoriozko larrialdiko laguntza psikologikoa zabaldu egin dela da. Argazkiaren bidez, indarkeria matxista jasan duten 2 emakumeen esperientzia nabarmentzen du.
Gaia aldatuz, Europak kutsaduren areagotzeagatik murrizketa berriak prestatu dituela jakinarazten du azal honek. Bestalde, lantzen desagertutako 84 urteko emakumea bizirik gabe lokalizatua izan dela jasotzen du egunkariak. Horretaz gain, migratzaileen heriotza saihesteko mugako kontrolak berrikusteko eskatu dutela azpimarratzen du. Kirolarloan alde batetik, Nafarroako eta Arabako talde batek Dakar Rallyan babeslerik gabe parte hartuko duela aipatzen du. Bestetik, Iker Vicente aizkorarekin berriz ere errege izendatu dela nabarmentzen du. Horretaz gain, Zabalza gaur lehendakari izendatuko dutela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Germani Doate entrenatzailea hil dela jasotzen du azalean. Diario de Navarrara pasako gara. Koronavirusak 3 egunetan 21 ospitaleratze eragin ondoren Nafarroako ospitaleetan presioa handitu dela dio titularrak. Argazkian, istripu batek bizitza deskonposatzen dueneko esperientzia nabarmentzen du. Gaia aldatuz, Iruñak, lehengo Talleres Iruñak 100 urte bete eta 10 milioi inbertituko dituela jakinarazten du egunkari honek. Bestalde, berokuntza zentraleko eraikin gehienek ez dutela neurgailurik jartzen aipatzen du. Eta kiroletan alde batetik Iker Vicente 3. aizkorarekin txapeldun izendatu dela azpimarratzen du. Bestetik, Atletico de Madrileko ultrek Osasunako jarraitzaileak intimidatzen dituztela ere jasotzen du gaurko azalean. Eta azkenik, Irati Etxarri Nafarra saskibaloiko Espainiako selekzioan izanen dela nabarmentzen du. Gararekin jarraituko dugu. Anduezak PSN denbora berri bat irekitzeko bere burua aurkeztu duela dio titularrak. Argazkiaren bidez aldiz, bidasoan beste heriotza bat izan ondoren, benetako harrera eskatzen dutela nabarmentzen du. Eta amaitzeko, golpistekin akordioa lortu ondoren, Hamdok berriz ere boterean dela jakinarazten du gaurko garak. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, lantzen galduriko emakumea hilik aurkitu dutela da. Bestalde, Osasunaren partidaz ere aritzen da komunikabide hau. Eta azkenik, Iruñean aurkeztu den 3. euskaraldiak leloa hitzez ekiteko garaia izanen duela aipatzen du. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur astelehenean giro motelak jarraipena izango du. Goizean goiz zaparradak oraindik sarri bota ditzake. Kantauri surialdean, baina goizak aurrera egina ahala tartekatuagoak izango dira. Mendebaldean euria egiteko probabilitatea handiagoa izango da, baina leku askotan aterrune luzeak izango ditugu. Elurkota 1000-1200 metroan egongo da, batez ere goizean goiz. Temperatura maksimoak 8-9 gradukoak izango dira barnealdean eta 11-12 gradukoak kostaldean. Eguerditik aurrera haizea ipar-ekialdetik sartuko da. Eta bihar asteartean hegoaldean giro bustia izango dugu eta arratsalde gau partean euria denera zabalduko da. Egunaren lehen zatian ostarte batzuk zabalduko dira ipar partean, bereziki ipar-ekialdean, Araba hegoaldean eta Nafarroan berriz giroa euritsua izango da. Arratsaldeak aurrera egina ahala euria hegoaldetik iparralderantz zabalduko da. Elurkota 1100-1300 metrora egongo da. Iparraldeko eta ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta temperaturak berdin jarraituko du. Orain, Euskaraldiari buruz hitz egiteko Iñaki Sagardoi etorri da gure platora. Kaixo, Iñaki. Kaixo, bueno. Zer moduz? Ongi ari gara bai. Bueno, asteburu hontan hemen, zentralenez, aurkeztu duzue 2022ko Euskaraldi hori, eta zer moduz joan zen aurkezpena? Jo, egia esan oso ongi, ez genekien nola ibili garen azkeneko hilabetetan pandemia garai hontan, eta bueno, gure asmoa zen pixkat ere gure jendearekin ospatzea, alegia Euskaraldiaren 3. edizioa aurkeztu bai, baina baita ere tarte bat edukitzea pixkat ospatzeko baita ere. Atera garela, bueno, ez dakit atera garen, baina bueno, pixkat ari garela, ez? Badiru dira Hori da, hori ospatzeko. Orduan, bueno, polita izan zen ekitaldia eta... Bai, denetarik, esango nuke pixkat denetarik egon zela, azkenean pixkat Euskaraldiaren ekosistema, ekosistema zabala da, alde batetik badira Euskal Herriko instituzio publikoak, baita ere badira udal eta eskualde mailako instituzioak baita ere, edo udalak edo,
Baina badira ere mugimendu sozialak, eragileak, pixkat, eta gero, hortaz aparte, Euskaraldia posible egiten duten edo batzordeak, herri batzordeak, bai, Nafarro eta Euskal Herri guztian antolatzen diren herritarroiek. Eta pixkat, ekitaldiak denetarik izan zuen, alde batetik igual alderdi instituzionalagoa, baina baita ere hori da, herrikoiagoa edo pixkat gure egitasmoan edo Euskaraldian erabat zentralak diren batzorde horien parte hartzea. Orduan mota guztietako ordezkariak izan ziren. Hori da, bai. Bai, eta gero ere egon ziren ere bertsolariak, egon zen ere hori bideoak, musika, pixkat hola. Esan nuke ekitaldi txukun samarra, bai, hori da. Eta, 3. edizioa izango da, datorren urtean. Eta egia da, pasaren urteko pixkat pandemiak markatuta edo izan bai, hori da, azkenan, larun batean aipatu genuen ere, 2. edizioaren, hori pandemia bete-betean ospatu genuen edizio edo aurrera eraman genuen edizio hortan, dudarik gabe horrek erabat baldintzatu zuen, eta, esango nuke, behintzat, 2. Euskaraldi horren indarra edo izan zela, edo indargune izan zela, horren zaila zen garai batean edo, jendea bildu zela eta gogoz, eta egitea bera ia mirari bat izan zen, eta alde hortatik bai, ongi. Eta, baina, pixkat, 2. amaituta esan genuen, 3. behar du berriro kaleak hartzeko Euskaraldi hori, eta... Pixkat lehenengoaren antzekoa. Hori da, bai, azkenean, 2. aurre ikusi genuenean, dudarik gabe ez genuen buruan holakorik gertazitekenik. Eta orduan, dio dana, azkenean Euskaraldia bera egitea izan zen, hoxe. Demostrazio bat. Hori da, bai, eta, pixkat, Euskara ere ez zedin agendatik erori, azkenean, pandemia garaian badirudi hasten dela lehentasunen kontua, eta lehentasuna gora, lehentasunak bera, guk ere gure aletxoa jarri genuen hortan, iruditzen zaigu pixkat, Euskararen eta Euskararen erabileraren, eta pixkat gai horiek hor agendan ere kokatzeko. Eta nola eragin du, pandemiaren guztionek Euskararen erabileran edo presentzian? Bueno, ez da samurra izan. Pentsa, 2. Euskaraldian edo planteatzen genuen berrikuntzetako zen ariguneak ziren, pixkat, edo dira, 3. edizioan ere izanen direlako, Euskaraz lasai aritzeko guneak, hauek enpresatan, elkartetan, mugimendu sozialetan, sortzea zen proposamena, eta justuki pixkat eragile horietan pandemiak bete-betean jo du, eta pixkat gure 2. ariketarako pixkat proposamena zen taldean ere ariketa egitea, eta pandemia garaian taldetasun hori edo izan da modu bateko bestekoa, baina iruditzen zaigu 3. egonen garela hori da, egonen garela beste gora batean hori da, hori berreskuratu eta pixkat taldean, eta norbanakook baina baita ere taldean ariketa egin ahal izateko. Eta lehenengo eta 2. ediziotatik ze ondorio edo atera ziren horrela orokorrean, ez? Ze pixkat, imaginatzen dut, ondorio horietatik abiatuta antolatuko duzuela 3. Hori da, bai lehenengo ariketa masiboan, 2018an, bai 2020an, ikerketa zabal batzuk egin dira, azkenean Euskaraldian ere beste bereizgarri asko ditulako, baina beste bat bada ere ikertzen dela, eragina zenbatekoa den, eta, pixkat, badira ondorio, 11 ondorio, baina horietako garrantzitsuenetarikoa litzateke, ariketak funtzionatzen duela, aktibatzeko, hori lehenengo edizioan ikasi genuen, ariketa amaitu eta 3 hilabetera, oraindik jendeak aipatzen zuelako, egia esan, gure ohitura batzutan, ohitura batzuk aldatu ditugu, eta balio izan du behintzat gure artean ohitura horiek aldatzeko, eta, orduan hori litzateke guretzako garrantzitsuena, alegia ariketak funtzionatzen du. Eta, gero, 2. igual, ikerketa hortan edo, zentratu gara gehiago, ia ariketa ongi egiteko edo hizkuntza ohiturak horiek gertatzeko, zeintzuk diren faktore, ez? Hori da, motivazioa, adibidez, herrietako batzordeak anitzak izatea, herriko eragileekin harremana, alegia, ohiturak aldatzea norbanakoen kontua da, baina baita ere, gerta daiteke herrietako eragile horietan, ez? Elkarteetan,
mugimendu kulturaletan edo eragile kulturaletan, eta pixkat, bigarrenak erakutsi zigun, hortik ere, bazegoela asko egiterik, eta ia hirugarrenean lortzen ditugun, orain arte ikasitako horiek, ez? Guztiak uztartzen. Hori da. Orduan, hirugarren edizioan, ez dakit berezitasunen bat edo berritasunen bat egonen da? Egia esan, pixkat berezitasun nagusia izanen da, hori, nahiko genukena da, pixkat saiakera, kualitatiboki, pixkat alik eta eragin gehiago eukitzea, ez? Azkenean, ariketaren proposamena 2020koa izanen da, ariketak 15 egun izanen ditu, azaroaren 18tik abenduaren 2, 2022an. Bai Aubizi, Belarriprest eta Arigunetan eginen da ariketa, Aubizi eta Belarriprest rol gisa eta Ariguneak ere hori da eginen dira. Beraz alde hortatik ez da berrikuntza handirik, baina nahiko genukena bai da pixkat bai indar aldetik edo herrietan antolakuntzaren aldetik eta pixkat hortan bai auzi kualitatibo bat edo egitea. Orduan bereziki arreta jarriko duzue herritako batzorde hori? Hori da, eta berriz ere hori pixkat 2018ko ilusio eta motivazio hori berreskuratzen saiatuko gara behintzat, aipatu dugunarengatik, pixkat pandemia eta zulo honetatik ateratzen garenean iruditzen zaigulako aukera ederra izanen dugula berriz ere kaleak eta plazak hartzeko. Eta gero bada beste gakoetako bat da, heldu den urtea oso urte berezia izanen dela Euskaltzale ondako, udaberrian korrika izanen dugulako, eta udazkenean Euskaraldia, eta gero gainera berso final txapelketa nagusia Iruñean, alegia nik uste 2022 eta bereziki Nafarroan, hori da, oso urte potentea izanen dela, segurazki energia aldetik eta eskatuko duena, baina nik uste emaitzak ere ederrak izan daitezkela eta hoxe izanen dela urte bat gatozenetik erabateko aldaketa ez da, ez? Orduan, printzipioz, faktoreak alde edo egongo lirateke. Bai, aurrekoan ekitaldian aipatzen zen, ez? 2022 igual Euskaltzaleon urtea izan daitekela, eta nik uste hori eslogan polita izan daitekela. Denain zuentzatez, kontua ere da ez gelditzea, ez mugatzea, ez? Denboran, baizik eta gero ohitura horiek benetan aldatzea eta... Askotan aipatzen duguna da, abidez, aurtengo ariketaren, barkatu, heldu den urteko ariketaren leloa izanen da hitzez ekiteko garaia, ez? Eta egia da guk Euskaraldia edo proposatzen dugula egun batzutan, alegia ariketa 15 egun ditu, baina gure betiko mezua edo nahiko genukena da, pixkat barneratzea, Euskara 15 eguneko ariketa dela, baina badela ere 375 egunekoa, ez? Eta dudarik gabe gure helburua da 15 egunetan eragiten saiatzea, jendeak hausnartu dezala, pixkat berrikusi ditzala bere hizkuntza ohiturak eta baina dudarik gabe gure helburua da kasu honetan 16. egunean, baina baita ere 17. 18. hizkuntza ohitura horiek euskararen alde aldatzea. Benainez, hizkuntza ohiturak aldatzeko egun asko beharko dira, ez? 15 azkenan ezakit hor badira hori da, linguistikaren munduan eta psikologiaren munduan badira hor teoriak esaten dituztenak zenbat egun behar diren ohitura bat aldatzeko eta bar. Guk egiten dugu saiakera 15 egunetan egitekoa, iruditzen dugulako ere, luzegi egitea ere igual galduko lukeela ere pixkat ariketak duen indar hori, ez? Baina bai, guretzako azkenean ariketak eskaintzen duena dira 15 egun probatzeko, zure burua ere beste gora batzutan ikusteko, igual normalean edo gure ohiko jardunean egiten ez ditugun gauza batzuk, egun horietan pixkat ausartu, aldundu eta probatzen hasteko, ez? Eta horregatik iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela bai txapen identifikagarrien proposamena, baita ere arigunena, espazioena, ez? Pixkat ohitura horiek astintzen saiatzeko. Eta oraindik ez urte bete falta da, eta urte honetan zer egingo duzu orain? Zeintzuk dira hurrengo pausoak edo? Egia esan badugu urte ederra aitzinetik,
Orain saiatuko garena da, urteko lehenengo seiekoan edo, lehenengo hilabetetan saiatuko garena da berriz ere herrietara hurbiltzen, eskualdetara, berri ere batzordekidekin egoten, eta, pixkat, helarazten, haiek direla, azkenean egitasmo honen bihotza haiek direla, eta behar ditugula herrietan eta euskaltzale saretuak, aktibatuak, eta hori izanen da pixkat hori da, urte hasieran. Bai, segurazki horrek markatuko duelako gero ariketa osasuntsu eta potente bat. Eta, uda berrian edo korrika pasata hasiko gara herrietan aurkezpena eta gure komunikazio plana eta martxa abian jartzen eta gero aurre ikusten dugu pentsatzekoa da udan herriko jaietan eta izanen dugula pixkat ospatzeko eta ekimenak gizarteratzeko eta gero udazkenean atope eta hori, ia heltzen garen ariketara aliketa fuerteen eta aliketa motibatuen eta ilusionatuen. Eta aliketa jende gehienak ez, parte hartzezanean. Bai, guk askotan esaten dugu, batzutan ere jendeak begiratzen diolako egia da eta hori da. Eta orain arte, milaka eta milaka izan gara Euskaraldian parte hartu izan dugunok, eta izanen gara, alegia, ikerketek esaten digutelako Euskaraldia ezaguna dela, eta jendeak badakiela, eta orduan guk zentzu hortan ez dugu ardura handirik zenbakiarekin. Ez nahiko genukena da gehiago kalitateari erreparatu, alegia askotan esategu kantitatea baino kalidadea, ez edo. Eta ez kalidadea ongi gaizki edo ez da hori neurtzea da, ia egiten dugun eraginkor, ariketa eraginkor bat, ia lortzen dugun jendeak bai hau bizi eta belarri prest rolak ongi ulertzea, eta pixkat, sinestuta gaudelako rol horiek ematen digutela aukera hori da, hizkuntza ohiturak aldatzeko. Orduan orain, herriz herri arituko zarete, ez? Hori da. Eta pixkat zer eskatzen diezue, batzorde horiei edo? Gure asmoa izanen da, alde batetik, 3. edizioa aurkeztea, hori dudari gabe, alegia zer datorren, eta gero baita ere haiengatik jaso haien kontrastea, iritziak, ia nola egin dezakegun herrian eragiteko. Egiten hau elkarlan Euskaraldiaren zutabetako bat bada elkarlanarena, eta elkarlana baita ere bada gure koordinazio taldeen edo biltzen eta herri batzorden artean, ez? Eta batzordekin landuko duguna da, herrietan, eskualdietan, nola egin dezakegun eragiteko eta hortarako bideak asmatu eta amestu baita ere. Toki bakoitzak... azkenean hori da, azkenean beti esaten dugu Euskaraldia ariketa moldagarria dela, alegia egoera eta ezaugarriak ez baitira berdinak mendebaldean, ekialdean, iparraldean eta hegoaldean, ez? Eta orduan, askotan tokatzen dena da eskualde batera, herri batera jaitsi eta hango egoera ezagutu, jendearekin egon, eta begira, hemen hau egin dezakegu, eta bestea honek funtzionatzen du, baina begira, hau proposatzen zu, eta igual honek ez du horren beste funtzionatzen, pixkat horren inguruan, hori, elkarrekin hausnartzea, hori da. Gainera horrela ez, agian pistak ere jasoko dituzue. Bai, guretako baita ere, hortik ia dakigun guztia hortik ikasten dugu, egia esan, bai, azkenean hau badelako ere goitik berako, betik gorako egitasmo bat, eta guk herrietan eta eskualdetan ikasi eta ikusten dugunetik sortu delako eta aldatzen delako, baita ere. Primeran, ordunez, momentu zitxaren barko dugu... Bai, baina gure berri izanen duzu herrietan eta hemendik gutxira. Gainera, 2022 esan bezala ez, urte interesgarria eta polita izango da, behintzat dirudi izango dela. Bai, seguro baiet, seguro ederra izanen dela. Orduan, guztiok prest egon behar dugu ez, eta bakoitzak bere implikazioa edo. Hori da, bakoitzak duenetik eta hoxe pixkat gure aldetik mezua dela aukera ederra dela eta aukera ederra dugula denok heldu den urtean jauzi garrantzitsuak emateko erabileran eta hortaragoaz. Primeran, ikusiko dugu, ez? Baina, mila esker, hona etortzeagatik eta guzti honen berri emateagatik eta egon beharko gara aurrerago ere, ez? Nola doan kontua. Lasai, etorriko gara bai. Esker mila zuei.
udalerrietako albistetara pasako gara. Aranguren ibarrean, azaroaren 25 dela eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna, berdintasun zerbitzuak hainbat jarduera prestatu ditu azaro osoan zehar. Programazioan, erakusketak, ipuin kontalariak, kontzentrazioak eta filmen analisiak aurki daitezke, eta programazio osoa udalaren webgunean kontsulta daiteke. Iruñeko sinfonietak 30. urteurrena ospatuko du udalak baluarten antolatutako kontzertu batean, abenduaren 16ean. Kontzerturako sarrerak salgai daude baluarteko txarteldegian eta webgunean. 1981 eta 2019 artean sinfonieta akademikoa izenarekin ezaguna zena Caroline Collierrek zuzendu du hasiera-hasieratik eta Pablo Sarasate kontserbatorio profesionaleko ikasle askok eta instrumentu musikaren maitaleek jotzen dute bertan. 2014 urteaz geroztik du Nafarroako gobernuaren gizarte intereseko ekimenei ematen zaien mekna zigilua, musika arteen atalaren barruan. Abenduaren 16ko saioan eskainiko den programa sinfonikoaren ardatza musika irudietan islatutako Mussorgskiren erakusketa baten kuadroak lana izanen da, eta Grieg eta Dvoraken Sloveigen abestia eta Rusalkako ilargiari abestia aurrenez aurren ere barne hartzen ditu. Itxaso Loinatz soprano nafarrak abestuak. Gainera, Gresinguen porgi eta bez erretratu sinfonikoa operako doinu ezagun eta herrikoien sorta bat ere entzunen da. Bestalde, abenduaren batean, 8etan, Gaiarre antzokian, Kutsidazu bidea Isabel euskarazko musikara izanen da ikusgai. Katramilen komedia klabean idatzitako istorio bat garatzen duen eta euskararen ikaskuntzan oinarritzen den Josean Sagastizabalen izen bereko eleberrian oinarritutako libretoarekin. Lana karteletan jarri da bere lehen antzezpenetik urtebete igaro ondoren berriz ere Demode Kuartet taldearen eskutik. Ikuskizunak jaso berri du 2021ko ikuskizun musikal edo liriko hoberenaren atalean Max Antzerki saria. Komedia musikal hori 15 bat aldiz taularatu da 2020ko urriaren 20ean Arriaga antzokian estreinatu zenetik. Sagastizabalen eleberria halaber 2006an estreinatu zen izen bereko filmaren oinarria izan zen. Iruñeko udalak antolatutako emanaldirako sarrerak salgai daude Gaiarre antzokiaren txarteldegian eta teatrogaiarre.com webgunean. Eta horretaz gain, Iruñeak dituen osto erorkorreko milaka zuhaitzak ostoak botatzen hasten dira eguzki argiaren beherakada progresiboa eta temperaturaren jaitsiera nabaritzean. Aurten urriaren amaieran hasi eta aurreikuspenen arabera abendura arte iraunen duena. Zuhaitzaren geldialdi vegetatiboa zehazten duen udazkeneko parametroak dira. Prozesu hori hasten denean, udalaren garbiketako eta parkeetako zerbitzuak eta haren kontratak urteko puntako uneetako batean sartzen dira. Bai eskuz ekortuz edo arrasteluz, bai putz egiteko makinez, hiri bideetan eta berdeguneetan langileek osto tontorandiak egin eta ondoren edukiontzietara eramaten dituzte. Iruñeko udalak konpostatzearen aldeko apustua egiten du. Ingurumen hezkuntzako museoko jardueren bidez, komunitate konpostatzea errazteaz eta sustatzeaz gain, udalerria berak kezkatuta dago landare ondariak erabilgarri izan eta horiek hiriarendako baliabide bihurtu daitezen lortzearekin. Eta gainera kalitatezko baliabideak izan daitezen. Egun hauetan udal mintegiko eta lorategi zerbitzuko langileak Nafarroako udal eta kontzejuen federazioaren bitartez antolatutako konpostatze ikastaro batean parte hartzen ari dira. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Euskaraldiaren bideo batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Kaletarrak, aitzina bietan! Erdizka lauetan! Ebas luze!
Ebas luze. Dobla itzulian eta hiru. Ebas. Jauzi itzulian. Ebas luze. Ebas. Jauzi itzulian. Ebas luze. Ebas. Jauzi itzulian. Ebas luze. Eskuin. Ezker. Ebas. Jauzi itzulian. Ebas luze. Eskuin. Ezker. Ebas. Erdizka lauetan eta hiru. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.